have some peace, we don't want war. I think some of these leaders should be behind bar. All of us still fighting, I want them start. Material batzuek gauza bat ikasi eta ondoren gogoratu egiten dute. Bai, memoria dute, zientzia fikzioa dirudi baino horrela da. Eraldatu aurretik zeukaten forma berreskuratu egiten dute. Adibidez, jogurpotek erreportajeak materialen memoria du izena. Ikus dezagun. Indio jarra, plastikoekin, plastikozkoa. Jogurpotearen materialaren aldaketa fisikoa ikusteko behar ditugun osagaiak hauek dira. Bulsen metxeroa, plastikozko jogurpotea eta matxardak. Eta segurtasun neurri bezala neskak, ileak batzuk. Eta besoak arte birakarian, zaudete harrapatuta iruzurrezko janak ezu izurri. Materialek memoria dutela erakusteko lehenengo prozedura honetan zer egingo dugu. Jogurta berotuko dugu eta memoria duenez lehengo formara bueltatuko da. Eta horretarako jogurra zenbat gradutan jarri behar dugu? 130 gradutan. Gutxi gora bera. Bai. Sua piztu orduan. Eta orain zer pazientzia pixka bat izan behar duzu, ez da? Poliki berotu eta benetan hasierako forma hartuko duela? Bai. Ala izangote da, pixka bat itxoin behar da, ez da? Bai. Bai. Zena operazioak uranion murriztua eta urpozoindua rotekaz bakantua pasamortuko ekaitza misio bete gabea oio faltsoa da bakean Zer gertatu da? Magia gertatu dela. Magia! Bene, hasierako itxurara bueltatu dela. Plastikozkoa. Mari Carmen, jogurpote izan aurretik, plastikozko xafla edo lamina bat zen. Lehen honek zeukan forma, izan zen olako xafla bat. Eta orduan fabrikantek egin dutena izan da xafla hori, gutxi gora bera 130 gradutan, molde batean sartu eta forma emon. Guk alderantzizko prozesua egingo dugu. Bai, material batzuk, beraien artean, plastiko honek memoria duen, bueltatu egingo da hasierako formara, hau da, lamina bat bihurtuko dugu. Esperimentu bera egingo dugu, baina beste prozedura bat erabiliz. Oraingoan zez berdintasun ikusiko dugu. Olioa erabiliko dugu metxorearen ordez. Matxardak hartuta eta porte hartuta olioan murgiltzen dugu 130 gradutan eta bere hasierako formara itzuliko da. Plastikozkoa. Mari Carmen, zu fisika eta kimikako irakaslea izan da, konta idazu. Zein da azalpen zientifikoa? Badegira, plastikoak dira polimeroak. Eta polimeroak daude osaturik monomeros. Monomeroak dira oso egitura txikiak, elkarturi daude eta osatu egiten dituzte oso kate luzeak. Lotura horiek, temperatura konkretuetan jasan ezkero, edo jarri ezkero, bigundu egiten dira eta orduan modelatu aldira material horiek. Memoria dutenez, berriro jartzen balin badugu, forma emon zaien temperatura berdinak, polimero horiek bueltatu egiten dira memoria izango bazuten moduan, hasierako formara, xafla formara. Oso ondo materialen memoriaren esperimentu asko gustatu zait jogurpotearena. Mari Carmen, Artazarromon beste esperimenturen bat baduzu, deitu guztua sutan blaikoi, bai? Prest daukagu beste bat? Nola, beste esperimentu bat? Bai, oso harrigarria dena. Eta zerena da? Elefante nortzetako pastaren egitea. Erakutsiko iguzue? Bai, noski. Guazen, goten. Eta bat gauak ezin aurkitu amaia plastikoekin. Elefante nortzetako pasta egiteko behar diren osagaiak, hauek dira. Ur oxigenat, potasio iodura, ur distilatua eta garbigarri likidoa. Garrantzitsuena zer da? Segurtasunan eskak. Eta horretarako zer egin behar duzu? Betaurrekoak eta eskularruak ipinez, da? Bai. Aurrera. Petroleoan lasturaren bazar bat atorgiza laguntza felation batengatik duzu esne litro. Orduan, neskak, 3 osagaiak ditugu. Bai. Ur oxigenatua, ioduro soluzioa, Bai. eta garbigarri likidoa. Zer egin behar dugu orain?
Dena. Nahaztu. Lehenengo ur oxigenatua bota behar du. Bigarren, garbigarri likidoa. Orain, potasio iodura botako dugu ur oxigenatua deskonposatzeko. Oso ondo, ba, aurrera! Iepa! Miren, esperimentu hauekin zer ikasi duzu, Ba, ikasi dugu aldaketa fisikoak eta kimikoak daudela, eta fisika eta kimika ez dela bakarrik formulak eta formulak ikastea. Nik egia esan oso ondo pasa duzuekin eta gainera asko ikasi dut. Eskerrik asko da, noi? Zuri. Aio!